Bueno, ordu laurden geratzen zaigu, saioa bukatzeko, eta orduan batuen batek galderaren bateo bideratu nahi baldin badio maikideren bati, bakizu horretarako propio dituzuen horritxo horietan, egin galdera, eta albotan dituzuen neska horiek jasoko dituzte eta ona maira ekarreko. Bale, bien bitartean, batzu luz eta zabal aritxu dira, beste batzuk ezain beste, orduan, arazeleri egingo niokenik galdera bat. Bale. Esan duzu, zure ikastetxeko gurasoen egoera aldatu indala lehen oso euskaltzale ziren gurasoak izatetik, hain edo bat ere euskaltzale ez dien gurasoak izatea pasatu zaetela. Orduan, ze jokabidei ardezake ikastetxe batek hori bideratzeko, hori zuzentzeko guraso horiei zerbait azaltzeko eta bide batez ikasle horien, ez da egiten euskaltzaletasuna hitza proposana da, euskaltzaletasuna, euskararekin atxikimendua, hori bultzatzeko. Bueno, lehenengo gauzan ikuste dut egin behar duguna da ahaztu pixka bat aintzinako garaiak eta helburuak aldatu. Helburuak aldatu eta pentsatzea auzoko ikastola garela, familia gehiagotara heltzen garela, eta orduan horri biltzen gea implikazioa eskatzen eta eskaintzen diogu. Orduan informazioa heltzen zaie gurasoei eta guraso bilerak egiten ditugunean pixka bat euskararekiko daukagun ikuspuntua eta planteamentua transmititu egin nahi diegu. Eta, ematen digun aukera da edo posibilitatea da ikasle asko ditugula eta, euskaraz moldatzeko izaten baldin badira gure ikasleak, euskaldun gehiago egingo ditugu hemen Gasteizen. Eta azken finean hori da ikusi beharko duguna, ezta? Pentsatu behar duguna da gelan euskaraz ikastetik aparte, euskaraz bizitzea, gela barruan, eta posible balin bada beste esparru batzuetan. Eta hori lortzeko oso garbi daukagu, era sistematikoan landu egin behar dugula, eta gurasoen implikazioa neurri batean eskatu egin behar dugula. Eta hortan gabiltza. Batez ere, euskararekiko duten jarrera baikorragoa bultzatzea. Ez da oso handia, baina gutxienez, eta detaile batzuk, kole deitu beharrean ikas, posiblea dela, eta batez ere lehenengo hitzak euskeraz egitea, ama, aita, gauza txiki horiekin ere komentatu egiten ditugu guraso bileretan, eta bultzatu egin nahi dugu. Eta bestaldetik mantendu orain arte egiten ditugun hainbat ekintza, beraiek ere gustora parte hartzeko.